Ikusi oso Zamudioko kultur etxe barrien, olango espero zen duen, hau alda azken 7 urteetan Zamudioko EAJak orain aldizkarian publikatutakoa, bideo labur honen bidez, azalduko dotzuegu, honegaz danagaz gertatu dana. Plaza honetan bankuek egon ziren, auzotarrentzat oso espazio aproposa izen zan, ez? Hemendik pasetan zirenean, bertan gizarteko, alkarregaz berba egiteko, eta ikusten duzuen moduen, obraz izanean kendu zeurie zen, eta ez teuriez barriro ipini. Gero hemen nire eskerrean ikusten duzuen izkina hau bebai, obra amaitu zanetik, holan itxi deurie, modu horretan, eta hemen ipiniko txugun orain aldizkariko argazkian, bide zatitzu hori eskutatu indeurie, ez deurie atara. Oindala gitzir arte egoera honetan euki deuriez Zamudioko talde kulturalen busoia. Egin deuriezen sarrera biekaz ez dago ibilgailu bat barrura sartzeko aukerarik, edo zenan ekitaldi antolatzeko beharrezkoa den kamioia, edo talde kulturalak eien materiala ateratzeko erabili beharko zuten kotxea. Honek agerian uzten du, proiektu hau burutzerakoan ez dela momentu baten bez ere ikuspegi horretatik eraiki. Kultura etxeko plaza erabilera anitzeko plaza izango zala, behin eta berriz aipatu dozkuen arren, bertan ezin izango dira ekitaldi kulturalak edo bestelakoak egin, eta aukera hori kendu digute. Orain aldizkarian, kolumpioak desmontagarriak izango zirela, nagusia gimnasia egiteko gailuak egongo zirela, eta behin da berriro erabilera anitzeko plaza izango zela aipatu dute, eta gaur egun badakigu hori ez dela horrela izango. Estalkia egongo zela, behin eta berriro aipatu diguten arren, gaur egun oraindik ez dago estalkirik. Gainera, honek umeak eguralditzarrarekin bertan egon alizateko aukera eskaintzeaz gain, edozein ekitaldi antolatzerak orduan, karparen alokairua aurreztuko zela esaten ziguten. Karpak alokatzen jarraitu beharko dugu, honek urtero suposatzen duen milaka eta milaka euroko gastuarekin. Bertan, ezin izango delako inolako ekintzarik antolatu. Berriro ere ez dute emandako hitza bete. Amaitzeko eta guzti honetan larriena iruditzen zaiguna ondorengoa da. Proiektu hau aurrera atarateko herri kontsulta bat antolatu zen. Bertan, 274 zamudiostarrek parte hartu zuten, eta ikusi ahal izan dugun moduan, bertan jasotako iritziak ez datoz guztiz bat egindakoarekin. Prozesu parte hartzaileek beren balioa galtzen dute gerora ez badira bertan jasotakoak errespetatzen.